bisitari entzuleak izango dire. Ni batzuk pasatzen utziko ditugun bitartean musika jarriko dugu. Beste telefonoaren aldean, Ana dugu. Kaixo, Ana. Bota galderak. Kaixo, ni erreki galdetuko diogo. Noiz hasi zinen Fiona eta zerbait zentzen? Hasieran pija bat iruditzen zitzaion, baina berarekin egoten oso ondo pasatzen nuela konturatu nintzen. Ondo daramatzen zu eta Gando zure izimira konpartitzea? Batzuetan ondo eramaten dugu, baina bestetan gaizki. Badakizue, harreman guztietan bezala, baina bizikide ona dela aitortu behar du. Beno, eskerik asko, Ana. Beste ide bat dugu, bai? Kaixo, Aitziber naiz. Kaixo, Aitziber nongoa zara? Zarautzekoa. Orduan ondo, ondartzan ez da? Bota galdera. Kaixo, Asno. Iepa, Aitziber. Zerrelatu furkatzen zaizuen beste hitz egitea? Izintasuna uduin jatzen nagoako eta uduin nagoenean eta gabe itxoitu gara. Zergatik duzu hitz egitearen doaina? Familiatik dator, astoiztu bakarra gara. Mila esker Aitziber, interesgarria benetan. Beno, guk ere galdera batzuk esatu ditugu zuentzat. Esbek, zergatik hartzen duzu bainua pozora batean? Oso atsegina delako, lokatzetan bainatzea, eta usain ona duelako. No, zer moduz eramaten duzu zure harremana dragoiarekin? Beno, hori pertsonara da, baina kontatuko dizuet. Zuen araba batzuk ditugu eta oso biduriak dira. Azken pelikulak ikusi dugu bezan. Eskerik asko Esbek Asno, gurekin egoteagatik. Beno, hau izan da guztia gaurko. Ni esker entzulea. Orain Esbeken azken pelikularekin, musikarekin utziko dizugu. Ondo pasa eguna. The world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed.